Santurtziko udaletxeren aurrean agerraldi jendetsu egin du Bihotzala ikastolak erabakiaren motiboak azaltzeko. Gure ikastolak ezetz esan behar izan dio 2015ko ibilaldea antolatzeari espazio fisikoa zabaltzeko eta hobetzeko oinarrizko beharrak bete ahal izateko proiektuaren garapen falta dela eta. 1985ko ikasleen bikoitza du Bihotz Gazte ikastola gaur, eta geroz eta leku falta handiagoa. Jolastokia bera erekinaren teilatuan dago. Egongo handitu ezin eta kokagune berria behar dute, baina udalarekin ez dute akordiorik lortu oraingoz. Eskaintza bat egon zen udalaren partetik, Kuetoseko eraikina egokia zen ikusteko. Zer gertatzen zen? Metro berdineko eraikina dala. Udalarekin negoziatzeko prest daudela nabarmendu dute, baina egitasmoa zehaztu arte beste ikastola batzuei lehentasuna emate erabaki dute Santurtzin. Gernikako Seber Altubei ikastola buru belarri ari da 2014ko ibilaldia antolatzen, baina 2015koa airean geratu da. Santurtziko Bihotzalaik uko egin baitio Bizkaiko ikastolen jaia hartzeari. Orain Bizkaiko ikastolen elkarteren ardura izango da datorren urteko jairako herri eta ikastola berria hautatzea.